Korrikako furgonetako bozgorailuetatik entzuten den musika. Furgonetak korrika hitzez hitz nola argiztatzen duen. Mikrofonotik animoioak nola ematen dizkizuten. Ziurrenik horiek guztiak buruan hiltzatuta dauzkazun oroitzapenak dira, baina sekula ohartu altzara atzetik beste furgoneta bat doala eta haren atzetik hirugarren bat? Bai, DJ Bull da. Laguntzeaz gainera DJ Bullek girotu ere egiten du korrika. Da, irugarren edizioa egiten duguna karabana, karabana ateratzen duguna. Eta hoi, lehenengo edizioan atera genuen, ba, bueno, furgonetak eta tuneatzen eta prestatzen da soinua eta hori dena prestatzen ibiltzen dana, pues, osasun arazoak izan zitun. Eta korrikan 10 egunak pasatzen zitun gero, eta orduan 10 egun horiek egunen egunean ezintzun hori pasa. Orduan, ba, hiru lagunek okurritu zitzaigun, ba, nola, aber nola itegi genuen, no, igual, ba, karabana bat atera, eta paraleloan korrika joan. Eta 10 egunak berak pasatze din. Lehenengo edizioa oso ondo juntan, eta gu aparte eskintze genuen, beharrekin batera gindua zenak, ba, mantenua furgoneta idi, giroa, ba, nik eman aldi batzuk ba, lotu, eta hola, sortu zen. Lehenengo urtea pasa genuen, eta bigarren edizioako, ja, pues, aekak, ja, ikusten zuen, irudi hori, jarabanak sortzen zuen irudi hori parte izatea, aekako eta korrikaren, jarabanaren parte bat izatea. Okun? Eta ja horren, bigarren edizioaren genuen, eta hirugarrena aurten. Korrika ez da gelditzen, furgonetak ez dira gelditzen. Ordune gasoila, repostajea hori martxan egin behar da. Hori guk egiten dugu. Karabanan dijoan jendea. Ez? Eta ba, soinu arazoak balin badaude, furgonetak zerbait hola arazoren bat balin badute, ba, teknikoki eta bar. Eta anekdota esan diazu, eta lehenengo edizioan Donostira sartu aurretik furgoneta bateri tubo eskapea askatu zitzaion. Eta gero, pues, guain streaming bidez emititzen da horrekin, ba, sare arazoak ere aurten emateunez ongi doa, eta, a ber, ongi jarraitzen duen.